Nola egiten dugu lo? Zenbat berandu oheratzen algara, esnatu gara izan berandu. Pijama jantzita, ala biluzik. Eta siesta, egiten aldugu siestarik. Bagaldera hoe guztiak egin dituzte eta emaitzak esku artean ditugu. Egia esan lo egiteko ohiturak aldatu egin dira asko, mendeen joan etorrian, koltxoia esate baterako noiz asmatu ote zuten? Koltxoia erdiaroko asmakizuna da. Orduan dena den ez zuten propio lotarako erabiltzen, Ulea erabiliz eraiki zen lehen koltxoia, balbulatxoa zuen eta ehiztarientzat pentsatutakoa zen. Ordu luzeak eman behar zituzten, postuan ehiztariek, eta deskansatu zezaten asmatu zen lehendabiziko koltxoia. Koltxoi gogorraietatik gaurkoetara saltoa ikaragarria da eta gero eta garrantzitsuagoa. Datuak ikusita esan dezakegu koltxoiekin gustora gaudela euskaldunak. Gu gara Espainiako estatuko datuekin alderatuta lotienak. Lo ordu gehiago osatzen ditugu, eguneko 7,8 ordu. Hori da euskaldunen artean media. Lo gehiago egin arrean ez du horrek esan nahi beranduago esnatzen garenik, ez hortan ere fina gara. Lo gehiago egiten dugu, baina era berean goizago esnatzen gara. 8 baino lehen esnatzen da euskaldunen 56,2. Beraz, argi dago, lo gehiago egiten dugu, eta goizago esnatzen gara, beraz, ohera goizago joaten gara. Lo egiteko arazo gutxiago dugu euskaldugunok. Apenas erabiltzen dugun lo egiteko pilularik eta beste datu bat, siestarentzat ez dugu tokirik izan. Gogoa akaso bai, baina denborarik ez. Eta nola egiten ote dugu lo? Biluzik, pijama jantzita. Hortan, nahikoa klasikoa gara. 62,2 pijama jantzita egiten du lo, eta 8,6ak biluzik. Klasikoak esan dugu, baina igual beste zerbait erabili beharko genuke. Pijamak ez baitziren 15. mendera arte erabili, ordura arte biluzik egiten zuten lo, eta handik aurrera alkondara handia jantzita, artilezko alkondara handia jantzita. Oean sartu zaizkigu aizue, koltxoi enpresa batek egin du txostene eta amaitza bi hitzetan, euskaldunok gehiago, goizago eta hobeto egiten dugula lo, eta pijama jantzita.